Bueno, bakit nik aitak eta histori txikien bazuak azula bufaluekin han urnieta aldian. Ba, 2000 eta 2000 batien ematen atxu ginen bufalua. Behi eruan asuntu horrekin, jendia utzingo zula, aragi jatia ozean, da horrekin anaia ekarri zion bufalo batzuk. Eta zuek ezitakuak, Ez, horre ez da inundik ekarri zion, kanpillo aldetikan inundik ekarri zion, eta horrengo niru ekarri zion, da horrengo urtean niru jantzien. Eta hola egin jala, bueno, zure atxat daitu zion, nola jartzen dekik, erreta, eta bueno, esan joan de erreta, eta zehatzuk gixado batzuk egin joan, salda de bezan karro jagin, da bueno, behak estofa bat inbertzula, eta hola zati bat eskatu zian. Bueno, aragila hona da, ez da besti bezala segidan ematekoa. Nizako negun, hor bada beste bat burnitan ematen duna betitxua, bila betian, besabio, adarrazpiko merendero restaurante batian. Eta estilo eta emaleike, ez dela aspertu inguluko, nire uritzat aspertu, ez da besti aldean gozoan zeatiatzen du, fibra geixio du, mastikatu geixin behar da, baina aragi ona da. Ona, nik ez dira, segula probatu inberko jago orduan, Noiz ekarriko beste hola remesan bat, holakoik ez, baina hemen ningun uste bada, dela kapritxuz daktenak, eta hola, agroturismaten onduan, nun bat ikusik telbista gola botata. Eta zuz esan dezu da orduan, fibrotxuo, gogorro? Gogorra, fibra. Fibra. Fibra, ez da gogorra, eta zaporo gozuo bezala, Bai, pixkati gozoa atientzen du. Gatza asko bota berro, ze? Ez dik, baina hemen baitu beste ganau klase batzuk gola gatza dezente bota behar dunak, Bai, ez da. Zergatik ez, baina badituko aragi batzuk gola bota behar dunak. Apalo dialako, edo... Bai, bere gisa ez du hartuko jana sustantziaken grazi hori, ez? Eskotan jana sustantziak badu be grazia be aragiak hartzeko, ez? Dudipe. Hori garai batean zan bezala xe, ailubria, ez? Ailubria zer dekori? Aloba. Arroba. Aloba. Ba, hoi da, zereal bat. Vale, Orduan behiago ematen bai berdi ematen matzailen, basarritan esnia gustu hartzezun. Vale, esniak horren gustu hartzezun. Horren gustu hartzezun. Eta lehorrian eman, eta aragian bai. Lehorrian eman, da ganau eman, da nik jaten atxu naiz, txuleta oso onak, baina ailubri jaten. Abea sartu eta ailubri jaten. Zer ditu, grazi batzuk sartu jazizkala ganu, bai? Karo. Eta gatza de, batzuk, igual ez duela, jaten janariakin ez duela gatzaozoi hartuko, ez? Eta Euskal Herriko larriak zer dia ontako, onak, onenak, ez dia enonak, urgehiagi daka, o ze? Larrea baino goien usteit... Babak, apak eta hartuak eta ez da? Oain arte indan bezala basarrin ingo balitzake, behar dan guztia zerealak eta ingo balitzake beste grazi bat igual izango luke. Ez kanpote txarra da nanik, basarria espaldi guztiak, baina hemen izan gauzak egin orduan esnia ni uste naturalki zala, ez? Eta baina behia ondo emateko, apuntu eduki berzu, indizio bat, bestia, sendo eduki berzu. Indizio betene joakin, eta gero janaria asuntuan, bai. Proteina, vitamina, denak, eta hori denak analizauta ikulura sartzen dira, gano emateko. Claro. Sustantzia honakin, esnea atatzeko eta gaintze guztiak atatzeko. Dudipe. Eta hiri, xega garaian, bakizue hau xegalaria izan dela, profesionala, xega garaian berdinak gertatzea alda jakilakin. Ondo janda juteana, hobeto ibiltzea xegan, ez da? Nik usteet, esango dit, lehenko, guk jaten egun bezala, oan deportista pastakin ibiziek, arai gutxikin, da nik usteet lehenko, guk jaten egun bezala, baba txikia eta txuleta jaten genuen hastian bitan. Baina egiten genuen, korrik ez baldin bazan, segan o lanen. Claro, guen gizendu ingozian bezala, no? Da, gazteo jendiok izarri jatatzeko gutxi bilio berdinen ebili gu mendira jatatzen gintxuan korrika, eta handik ununtzet horri eta 6 lanian basareko lanian, eta 8 orduan lantokin da, hoi denak egin, hoi da 19 urtekin. Zenbat urte arte ibili zinean, lehiak eta horietan, a ber. Aurrengo 19 urtekin, 79 ninun, eta aurrena ninun, intazpikoa. Eta geho, 82 solda euskatik etorri eta 3 aldiz aterren izan da beste 2 aldiz irabazi non. Orduan nik uste lautatik 3 irabazita nahikoa deula. Orduan bazpare ez itan gehiago egun bazpare, no? Azken zina ere ez zio, kapritxu badek, o kapritxu launarteko giro badek, sasoiadek eta sasoia egiteko gauza. Osea, ogibidia hori sekula ezuan izan, ez da beti joi bezala orduan. Ez, launduko izut eta atein berdezut eta launarteko giroa.